Igandean, 36. San Bartolome saria ospatu zen Ibarran. 73 txirrindularik hartu zuten parte 78 kilometroko ibilbidean. Irteera eman eta Lizartzarako joan etorriaren ondoren, Amezketa eta Ordiziaraino joan ziren. Bi mendateak amaierarako utziz. Altzotik zuzenean Leaburura igo eta Uzturpe ikastolan amaitu zuten lasterketa. 76 izan ziren amaitza lortu zuten txirrindulariak. Helmuga igarotzen lehena, Imanol Álvarez izan zen, Ziklos Iturriaga taldekoa. Bigarren, Victor Álvaro Construcciones taldeko Urko Senperena. Eta hirugarren berriz, Limusin Kartoiak taldeko Iñaki Murua altzotarra. Bueno, hasieratik oso azkar irten gea, eta gero bi motorro txokau dira eta karrera neutralizatu inda, eta gero berriz hasi geranian 15 lagun hola jungea, eta ritmo oso nian, eta gero altzo igoeran, lehenengo portuan, 5 gerau geha aurrian, eta oso ondo ulertu geha, eta azkenian laburun, azkeneko metrotan jode, eta metaraino bakarrika jaun naiz. Eta ikusi du bukaerare gogorra, ez? Azken aldapa. Bai, oso gogorra, ja bi puertokin eta ritmo oso gorrakin, luze itxen da. Oso guztua, atzo karrera jo nintzitza egun, premundialean behar zainen, eta gaur txosira tokatzen zen, hasi que azken eskapa hartu deu, eta meta iritsi geha, eta bigarren bat oso ondo iruditzen zait. Berriz eman du esalidaria nazionalen sartzen, eta hor direktamente atakatu grupito batek geho ju naiz ni, beste batzukin lortu ditu harrapatzea, eta grupo horrekin meta geho junda jendea gehatzen altzon eta Leaburun, eta azkenean 3 gehatu geha, eta batek askatu gaitu Alvarezek, eta geho beste bilen artean sprint bat zutatu zaigu. Baina gaur diferentea izan da, repetxo honek ustez bizitasuna eman dio karrera eta publikoantzat politago izan doa. Bai, oso guztua. Azkenan, denboraldi hontako helburu guztien aurren ibiltzea, altzan bezala, eta oain arte ez dut askotan lortu, baina azkenen ihesaldi hon bat hartzea lortu dut, eta hementxe aldu da, eta azkenen 3. Amezketako bideen ihesaldi txoain da, eta metaino. Azkenen altzo eta segidan Leaburu oso gorra dela Leaburu azkenen luze itea, eta azkeneko aldapatxo honek azkenen mine iteu. Taldeek oso lan politia indu, azkenen ihesaldi luz hartu geha, eta zelaien lan politia indu, eta azkenen lortu deu podiumtxo bat.